Dagoeneko 7 aste pasa dira koronavirusagatik itxialdian gaudela. Udalak eskerrak eman nahi dizkizue konfinamendu garai hauetan izaten ari garen jarreragatik. Lizartzarrok ezarritako arauak zorrotz errespetatzeaz gain, elkartasun eta auzolanerako jarrera izugarria izaten ari gara. Osasun agintariek emaniko aholkua jarraituz, udalak herritarren osasun eta segurtasuna babestu asmoz zenbait neurri hartu ditu. Kaleak desinfektatu, errefuxiaren ontziak irekita utzi, eraikin publikoak itxi, babesare antolatu eta bar. Aipatzeko da bestalde, azken asteetan sare sozialen bidez antolatzen ari diren ekimenak. Hauen bidez, egoera zail honetan, herri giroa sustatu eta indartzeko lan handia egiten ari dira herritar ugari. Izan antolakuntzan zein parte hartzen. Zorionak eta segi horrela. Ezin ahaztu, egoera zailak bizitzen ari diren herritarrak. Besteak beste lan arrazoiengatik, osasun arazoengatik, edo gertuan ez ditugun senidengatik. Badakigu garai zailak direla eta egoera hau luze joan daitekela. Ziurgabetasun garai honetan adi egotea dagokigu. Egoera berriei egokitu eta bide berriak sortzea. Garrantzitsua izango da, orain arte bezala, aholkuak betetzen jarraitzea eta beharrezko neurriak hartzea gure egunerokoan. Horrek bizimodua eta elkarbizitza eramangarriagoa izatea lagunduko digu. Egokitzeko eta aurrera egiteko indar handia ari gara erakusten. Jarraitu dezagun auzolanean eta elkarrekin Lizartza herri bizia dela erakusten. Erronka handia daukagu aurrean, eta udal talde guztiaren izenean animoak eman nahi dizkizuegu. Eutsi goiari.